aurra galdezka, bapatean eta beldurrik gabe. Nora joaten dira pertsonak hiltzen direnean? Zergatik hiltzen dira? Eta egia esan da, ez dakit zer erantzun. Klasean ez dugu erietzaz hitz egiten. Eta niri ere ez diat irakatsi. Baina, gaur saiatu nahi dut. Gaur, nire aitona hiltzenean amak irakurritako ipuina gogoratu dut. Mara liburua. Bai, Mara liburua. Eta poliki, aurrek ulertzeko moduan, hasiko naiz ipuina bazartzen. Erio maitea. Mara, nire lagunik onena zen. Elkarrekin egoten ginen beti. Egun sentiko lehenengo argitik eskolako azken txirrinak isildu arte. Jolas orduak gureak ziren. Eta kale ertzak ere bai. Etxera bidean oraindik, barreari heltzen genion. Bai, Erio, mundua egunero eraikitzen genuen. Eta gau aldera, izarrak zenbatzen genituen. Bat, 2, 3, 4. Bakoitzak bere sekretua eskatzen zuen. Mararekin beti egotea. Batzuetan, beldurrezko historia partekatzen genituen. Baina badakizu zer, Erio? Beldurrak ez zizuen gurekin. Elkarrekin geundenean, ausartagoak ginelako. Eta beraz, horrelakoa zen, gure laguntasuna. Eta orain, nolakoak izango dira Xabiren sentimenduak? Amorrua sentituko du? Agian tristura? Edo Mararekin haserre egongo da?
Mara ikusi duzue? Mara? Ui. Mara? Non dago Mara? Mara, joan da. Ikusi, Mararen usaina du oraindik. Erio, egun hartan, Mara eraman zenuen. Eta ja, ez da gehiago etorri. Zergatik? Zergatik joan da? Hori zen ere egitekoa, hala behar nuen. Ba, ez zai gustatu ez. Ez dut ulertzen. Ulertzen dut zure mina. Erio, ni sartu nago. Barruan arraro sentitzen naiz. Mara faltan botatzen dut. Kaixo, Xabi. Kaixo, maizu Iñaki, Zelan zaude? bat txarto. Bitu, ekarri zut gauza bat. Gogoratzen duzu klasiko lehenenguna? Bale. Ba, argazki bat ekarri dizut. Oh, Mararekin. Bai, Mara da. Eta bakizu zer, hemen okazula nahizunarako. Bai, Vale. bakarrik eskatu behar didazu. Bale, eskerrik asko Iñaki. Ez da zer, Xabi. Mara, Xabierrekin zegoen beti. Eta berak egin beharreko gauza bakarra munduari beste begi batzuekin begiratzea zen. Marak erakutsitako izarri begiratuz, elkarrekin jolastuz eta beldurrezko historia partekatuz. Bai, Mara, Xabierrekin zegoen beti. Eta orain, Xabier, ez dago Eriorekin haserre. Haserrea pasa da, lortu du. Eta Mara, errealitatetik joan arren, Xabierren oroitzapenetan bizirik jarraitzen du. Eta orain, gogoratzen duzue hasierako barne gatazka? Ez nekila nola lan duelua klasean, eta duelua lantziko zegoen beharra. Hori da, ez nekien nola erantzun galdera zail horiei, normala. Baina badakizu ezer, Xabierren historiak erakutsi digu, duelua gure artean partekatu eta ulertu daitekela. Hori da. Eta orain, historio polito honen amaiera, heldu dela, espazio magiko batera, gonbidatu nahi zaituzte. Babesa emango digun lekua. Eta eskolan egon daiteken txoko bat. Sentimenduak zaintzeko eta gure barrura begiratzeko.